Bueno, kaixo, esan duten bezala lide naiz, dislegitik nator, eta, bueno, azalduko izuet pixkat dislesiaren inguruan, baina baita iduren inguruan ere, ze gu gaina sentitzen dugu oso herramienta potentia eta baliagarria dela, bai dislesia daukaten ikasloientzako, baina baita edozein zailtasun aurkitzen dituen ikasle batentzako. Azkenean, iduk zer dauka ona, ez gehala zentratuko ikasle bakar batean edo ikasle talde bakar batean, baizik eta denentzako baliagarria den herramientak erabiliko ditugula eta denek euskiko dituztela aukerak hauek erabili ahal izateko. Orduan, hasi aurretik, bilatu nahi dugu baita aurre ezagutza batzuk aktibatzea, garrantzitsu iruditzen zaigulako. Orduan, pixkat galdera hauek animatzen dana txatean komentatzea interesgarria da, horrela ze ezagutze duzuen, baina bestela gutxiena saber pentsatzen zuen eta plantatzen duzuen zeintzuk dian hauen erantzunak. Orduan, azkenean galdera hauek dira, zer dan dislexia, zein dan dislexiaren prevalentzia, ze ezaugarrirekin harremantzen dugun dislexia, ze adinetan izan daitekeen identifikagarria, eta baita ze laguntza behar izaten dituzten ikasle hauek. Eta gero azkenik, zer ikasi nahi dut ikastaro honetan, zuek baita, hori interesatuko litzeakela txatean jartzea, ni baita pixkat jakiteko edo. Ni pixkat etziten aizko naiz, baina gero baita eskaineko dugu aukera, minutu batzuk zuek eukitzeko aukera galderak egin alizateko, eta txatean bitartez, moldatu ingo gea aldegunean, hauei erantzuna alizateko. Egoal galdea batean jartzen baldin baiazu eta ni horren txebertan ez daukate hori erantzun alizateko aukera informazio falta zidalako edo, baita aukera daukazue bestela dislegira idatzi alizateko eta guk saiatuko gea hauei erantzuten, zuek informazio guztia aukia alizateko. Txiko izuete minututxo bat galdera hauetan pentsatzeko, ze baita hori beharrezkoa da, aurre ezagutzak aktibatzeko. Baita animatzen bada txatean idaztea, aprobetxatuko berriro errepikatzeko, baietz aurkezpenak eskura eukiko dituzuela, eta bai begok aurkeztu duena dekretuaren inguruan, eta baita dislegiren aurkezpena, bale? Iritsiko zaitzu e-mailen bidez, non aurki dezakezuen material guztia. Jarraitu egingo dugu, esperoet pixkat bueltak eman izana. Egia da, kontuatu nahi zela, prevalentzia zer den agian ez dagoela ezagutza hori, eta prevalentzia da azkenean eguneko zenbatek daukateen dislexia gure gizartean. Hau da, edibidez 30ko klase batean, zenbatek euki ezaketen dislexia. Pixkat erantzun ningo ditut aurrea galera hauek lasai. Baina lehenengo goza, eta oso garrantzitsu iruditzen zego bete azaltzea zer ez dan dislexia. Zeratik, faltxo mito asko daudelako. Adibidez, askotan gehatzen gira, arazo emozionalak diala, elutasun falta, desgaitasun intelektual edo fisiko bat dala, motivazio edo arreta falta dala, edo heldua geanean dislexia eukitzari utziko diogula. Hau ez da bateregia, ez da horrela, eta argi daukat, nire kasuan ni dislexia daukat, niri 8 urtekin diagnostikatu ziaten. Eta ni dakidana da, dislexiakin jaio eta hile egingo naizela. Nire burbuinaren azkenean funtzionamendu desberdin bat dela esan daiteke momentu batzutan. Orduan hori horrela izango gea betirako azkenean neurobiologikoa da, hau da burbuinatik eta biologiaretik, hau da gure familiarretatik baita badator. Bale, lehen da bizi, lasai ez hasi testu hauek irakurtzen, ez dira testu hauek jarriko izkezuenak irakurtzeko, baina bai egingo dugula pare bat ariketa azkar eta motz,
zuek gauza batzuk antzemateko eta gero itzingo eta huetaz. Ordu, nik emango dizuet minututxo bat bi testu irakurri ahal izateko. Testuak daude idatzita, hemen ikuste zuen moduan, forma desberdin batian, hemenguak erdeaz daude, bat euskeraz, beste biak orderaz, baina beste bi testuak, ez baldin manago orentxe oker, euskeraz dira. Bat seguru nago, beste uste baita euskeraz dela. Orduan, abertzen guz moldatzen zeate, minutu bat daukazue, eta nahi dut benetan gogoratzea dana. Osa, gero egin marko zenuketen laburpen bat egin alizatia, bale? A ber, zemuz. Vale. Erreixa da, zuen moduan, bi testu, bat normaliatzita, bestea, letrekin, beste munduko ezer, ez? Pixkanaka, testu errexak, ikasli jartzen dizkiezuenak bezala. Ja lehenengo testua gutxienez irakurrita, ez? Ja bukatzen ibiliko zeate, testu errexak dira ez da hainbesterako. Venga, hau baita ikasleekin gaudenean, DBH, batxergoan, testu berdinan jartzen dizkiegu. Eta inkluso lehen hezkuntzan eta berehala bukatzen dituzte. Ikaragarria da. Espero ondo jutia. Bai, ez? Ja bukauta. Ia, a ber. Venga, segundutxo batzuk egiago utziko ditut. Baina, nik uste ja bukatutako gaur barko zuela. Oso errexak dia ulertzeko eta dana. Ezakita animatzen zeaten aipatzea, aber zenbatek lortu ezuen dana ulertzea. Baina, beste gauza askartxo bat egingo dugu, eta honetan, baldin baukazue papera eta arkatza, boligrafoa edo behar dezuena eskura, hartu. Orduan, ariketa honetan izangoa, hartu behar dezue arkatza edo idazteko erabiliko dezuena, zuen esku ez dominantearekin. Hau da, zuek eskumarekin jazten baldin badezue, ezkerrarekin idatzi beharko ezue, bai? Testu motxa da, bi esaldi esango izkizuet, modu azkar batean, simple batean, eta zuek idatzi, bale? Animatu gauzabek interesgarriak dira eta gaina ikaslekin oso ondo pasatzen dira. Goratze beti, batxero klase batean nola denak, baina, eta superpozik denak ariketa hau egiten. Así que animatu. Bale, imagino ja denak preste eukiko ezuela dana eskura idatzi alizateko. Gogoratu, ez egin trampa, nik ezin dizuet ikusi, baina bakit batzun bateko hortikan igual trampa ite ditela, eskumarekin idazten baldin bazue, ezkerra erabili. Bale, izokinak landare batzuk dira. Venga, izokinak landare batzuk dira. Landare hauek ostoetan hiletxo batzuk edukitze dituzte. Ez da, erreixa, bi esaldi dira. Baina, ez da egual hain erreixa beste eskuakin idazten dugu momentuan, ez da? Bale, nun dago ariketa honen pixkat helburua. Esateizuet, egiten dugu adin guztietako umeekin, dagoeneko hirugarren lehen hezkuntza dauden ikaslekin ariketa hauek egiten ditugu. Zergatik laguntzen digutelako ulertzen dislexia daukan pertsona bate nola sentitzen dan. Zer esan nahi dut honekin? Azkenean, pertsonan gaudenean, eta irakasleik galdera hauek egiten dizkigunean, nola sentitu zeate, norbait aserretu egin da, eskuan minuta daukazue, lortu ezue testu guztia irakurtzea. Ateatzen dira, gauza asko eukiditut irakasleak oso aserre batzutan. Zergatik ez detelako hitz egiteari utzin. Testuak irakurtzen genitun bitartean eta horkazkenean, niri entzun nahi baldin diazue, irakurtzea zaila da. Eta oraindik gehiago ulertzea. Idaztea zure esku ez dominantearekin, eite izu eskuan indarra ez edukitzea adibidez, eta ez egotea ohituta. Zer da gauza, oraintxe, 2 minututan sentitu dezuen hori, minutu terdian, da dislexia daukaten ikasleek, eta beste egoera batudan baita daudenak, baina gu dislexiari buruz hitz egiteko azkenean, sentitzen dutena egunero eskolan, klasean, eta dauden ordu guzti horietan. Batzuk akademiara edo juten baldin badia laguntza behar baldin badute estra edo, azkenean ordu asko pasatzen dituzte, bai eskolan, bai lanak egiten etxean, gauzak prestatzen, azterketak, eta dana, ordu asko dira. Zoi pentsatu, sentitzen, momentutxo honetan sentitu zuena, baina egunero denbora guztien. Egun ziateke nekatuta,
kokoteaino azkenean argi esateko. Orduan, ariketa hoitea hori zuek ikusteko, nola sentitzen gian dislexia daukagun pertsona hauek. Bale, azkenean dislexiaren fokuetako bat dago, ikuste ditugu hemen dago dela bi burmuin bat dislexia daukana eta beste bat dislexiari gabekua. Hauek proba errealak dira, non ikusi dezakegu nola dislexia ez daukan pertsona baten kasuan zegune aktibatzen dian irakurtzen ari gearen momentuan eta dislexia daukan pertsona baten kasuan. Ikusten da, gune batzuk ez diala aktibatzen, beste batzuk aktibatzen diala, baina askoz modu xumeagoan. Honek azkenean guri irakurketan eta beste prozesu guztietan afekta egiten du. Eta zaila da azkenean. Vale. Nun da gauza? Hau oso azkarra ipatuko ez, egia da, igual zuen kasuan ja ez dago lehen presente, baina garrantzitsua da dislexia ezagutzeko. Lore irakurtzen dugu. Azkenean dagoeneko adina hauetan gaudenean, normalian dagoeneko agolpe de vista esaten den hori irakurtzen dugu. Hau da, ez dugu hitz osoa irakurtzen, baizik eta ikusteakin ze luzeera daukan, ze letrakin hasten da, bukatzen da, irakurri egiten dugu hitza. Ze gertatzen da? Hori ez da lehenengo pausua. Hasten gea, lehenengo identifikatzen letra, silaba, esaldia, esanaia, baina, bueno, gauza da, azkenean, baina eta behir irakurrita, lortzen dugu hori, agolpe de bista irakurtzea. Dislexia daukan ikasle baten kasuan, agolpe de bista irakurtzea askoz zailagoa da, eta denbora gehiago behar dezu. Pertsona ez dislexia daukan pertsona baten kasuan, 8-10 aldiz hitz bat irakurritza, batuan 12 zailagoak baldin badia, dagoeneko lortzen du. Dislexia daukan pertsona baten kasuan, hitz egitearia dagoeneko 20-25 aldiz irakurri behar izatea. Claro, azkenean irakurtzea kostatzen baldin bazaigu ez dugu egiten, ekidin egiten dugu. Orduan, golpe biste irakurtze hori zailtu egiten zaigu eta oraindik gehiago tarratzen dugu hau lortzen. Vale. Orduan, hauek informazio gehiago dago, baina bizkat aipatzeko zan. Eta azkenean, zer da gauza? Dislexia daukaten ikasle askok gauz hitz asko batez ere hitz ez ezagun edo berriak silabikoki irakurtzen ditugula. Orduan dira, silabikoki irakurtzen dugun momentu hortan, dekodifikazioa zailtasuna bat dago, hitzak askotan gaizki irakurtzen ditugu, eta horrek eragiten digu ulermenean. Ulermena ez baldin badago, testuak ez ditugu ulertuko, hau da, ez dugu ikasiko. Horrekin, idoarekin, lortuko genuke adibidez, trapa hau, ekiditen hastea. Orduan, zer da dislexia? Esan deten betzela, neurobiologikoa da. Hau da, burmuinetik dator, baina gero osoiko izaten da familiar batek ere dislexia edukitzea. Gaur egun, heldu asko oraindik ez daude diagnostikatuta, orduan, pixka zailagoa da horri esker identifikatu ahal izatea dislexia, baina, bueno, hortxe dagoela, normalean familiar bat daukagu, bai gurasoak, aitona amonak edo sabaizebak, dislexia daukatena. Batez ere, gehatzen geha irakurketa eta idazketan afektatzen dula, nahiz eta gero ikusiko dugun beste hainbat anbitotan ere afektatzen dula. Baina, bueno, azkenean, dekodifikazioa, sekuentzia fonologikoan eta izkien trazoaren prezioan da bereziki antzematen den puntu hori. Vale. Pixkat zehatzago, azkenean, esan dugu bezala, aurrekariak familian, desegonkortasun bat baita sortzen du azkenean emozionala eta hola, gero pixkate ere aipatuko dudala. Irakurketan, ikusi da, nola hasieran tarratze dute gehiago irakurtzen, eta askotan esan dezuko, bueno, honea datoztenean ja lortuta dute. Batzutan ez. Euskagu dislegin, 19 urteko pertsonak non, irakurtzeko kristozailtasuna daukate, eta oraindik adin honetan irakurketak guzti silabikoa daukaten eta ulermen maila oso baxua den. Horrek esan nahi du zuengana baita iritsi daitezkela maila hoiekin. Azkenean, idazketan baita zailtasuna dago, askotan gehatzen geana, ortografia, baina baita arkatza ondo heltzeko orako orduan, horregatik egin dezugu beste eskuakin idaztea lehen momentutxo batean, ondo heltzeko eta honek baita egiten du askotan, fuerte idaztea, borratzeakoan gaizki ez zin izatea ondo borratu, orduan txukuntasun horretan baita trabak aurkitzen ditugu. Vale. Hemen ikuste zuen pixkat generalago batean eskema baten bidez. Orduan,
beti gehatzen gira irakurketa eta idazmenarekin. Baina eske denbora eta espazioa kudeatzeko baita zailtasuna dago, bai orduak ikasteko, baita askotan kontuatzeko zenbat denbora beharko dezun gauza bat lortu ahal izateko ortografian esaten dana askotan hau baita ohikoagoa badala, psikomotrizitate aldetikan, adibidez, ni horatzen naiz txiri bueltak egitenik landu behar izan ditula egin ahal izateko, psikomotrizitate baita afektatuta eduki dezakegulako, memoria baita zailtasuna dago, bai gauzak ikasteko, horrek esan nahi du azterketarako gauzak ikasi inbar baldin badia, zailtasuna baita nabarmenagoa dela. Eta baita entzumen aletikan baita zailtasunak egon daitezke hitzak ondo ulertzeko, irakasleak hitz egiten duenean, zergatik hitz batzuk, adibidez, letra bakar batengatik aldatu egiten da guztiz signifikatua. Zer esan nahi duen? Kontzientzia fonologiko ez dago galera dislexiaren kasuan, ordun batzutan hor dauko zailtasun bat, eta ez ditugu letra batzuk igual guztiz ondo identifikatzen, eta hitz baten soinua aldatuta hitza guztiz aldatzen baldin bada, baitzutan hor ulermena hitz egiterako orduan baita aldatzen da. Baina baita gertatzen zego bokabulario aletikan galera batzuk egon daitezke, ze bokabularioa irakurtzen lortzen dugu, eta normalean dislexia daukagunok ekidin egiten dugu irakurtzea, orduan askotan hitz egiterako orduan ere antzematen da. Edo batzutan hitzak ez ezkigulateatzen ere ikusi dezakezu, igual niri momentu batzen duan baita hartatzen zaite, mierda, hitz bat esan nahi, eta ez zaitu orain txateatzen. Pixkat zehatzago, aipatzeko, esaten detena, pixkat modu azkar batean, ze garrantzitsuena momentu honetan idoari buruz hitz egitea da. Ortografia aldetikan batez ere ohikuna izaitan denan da MN antzekoak dien hitz zenbaki horiek nahastea. Adibidez oso ohikoa dana BDPQ, askotan gehatzen gara BD, BDPQ bakarrik marra baten kokapenagatik aldatzen da. Ni horatzen daiz, ni txikian nintzanean, zeiten hon, borobil bat, 4 marra, pixkat desberdina zizan, ze askotan ez nekin zein zan. Aste nintzen batekin, hau ez da, eta ja izaten nion, borobil bat, 4 marra, eta irakasleak asmatzea, ni ze letra jarri nahi nun hor. Idazketan ez da bakarrik ortografia aletikan zailtasuna edo idaztearen aldetik, baita gauzak ordenatzeko eta testu on bat sortzeko, azkenean azten gai idea batekin, dispistatu egiten gea, bueltatzen gea, eta hor egitura aletikan, zailtasun asko aurkitzen ditugu eta eroitzen dugu baita pixkat honetaz, lagundu ahal izateko. Erritmoak, poliki irakurtzea, guztiz modu silabikuan, batez ere ez ezagunak dian edo berriak dien hitzoiek, atzerriko hizkuntza sartzen gea momentuan oraindik zailtasuna nabarmendu egiten da. Azkenean hori, irakurketa silabikua modela eta dana baldin badaukagu ulermenean zailtasuna, ze bukatzen dugunean paragrafoa hasitako guzti hori ahaztuta daukagu adibidez. Edo, gero baita ikusi dezakegu adibidez seriazioak, hemen igual baita beharrezkoak izango dien horiek, adibide batzuk jartzeko biderketa taulak, hilabeteak eta guztiak ikasteko zailtasuna egoten da. Pixkat gainontzekoak aipatu egin ditut. Goza asko dia, denbora gutxia, batzuan zaila da, dena aipatzea. Pixkat hau saltatu ingo ditut. Ze komentatu egin ditut. Nunda gauza baita, adiez, honik beti garrantzia asko ematen dio, zergatik, lehen komentatu egin dut, batzuk pentsatzen dutela, dislexia horrela, zailtasun emozional batetikan, edo, eta esan dut ez da horrela. Zein da nunda gauza? Naiz eta arazo emozionala ez izan dislexia den eragin, dislexia eukitzagatik bai egia da osoiko izaten dela autoestima eta zailtasunak edukitzea. Gehatzen gea, nahasmendua, haserrea, ez ezkotasuna, baina iristen gea antsietate eta depresioetara. Hauek oso ohikoak izaten dira. Egia da, pertsona bat dagoeneko diagnostikatua izan baldin bada, eta landua, igual hauek gutxiago gertatzen direla esan daiteke, niko milen artean esango nuke hori, baina batez ere diagnostikatuak ez diren ikasle horiei eta askotan presio gehiago sartzen zaien horiei, egia da, puntu hauetan zailtasuna oso nabaria dana. Orduan, beti esaten dugu eta garrantzitsua da,
ikasle hauek batez ere ikustea aber nola dauden eta egoera horren arabera, ba, igual klasean zerbait errexagoa edo zailagoa egin baldin bat daiteke egun hortan, ez dela bete aukera izango, baina, bueno, kontuan edukitzea. Vale. Hitz egin dugu pixkat lehen galetu duzu eta berbak izuen zein prevalentzia dagoen, eta ba, gizartean aurkitzen dugu 10-12ko batean dagoela, hau dago, 30 ikasleko klase batean 3. Nun dago gauza, hau gehatzen dela batez ere, ba, bueno, gizarte generalean, edo ba, adibidez lehen hezkuntza eta DBH-ko puntu honetan. Nun dago gauza, ba, ikasle hauek askotan, edo bueno, derrigorrezkoa danean, ez danean dagoeneko ikasketak utzi egiten dituztela, eta gero asko, ba, bueno, lanbide heziketara etortzen diala. Azkenean, eta nik horrela sentitu nun, nik ez nun inorra ezagutzen dislexia zeukana unibertsitatea juntzanik. Ordu momentu batuan, betxetzen, ni posible daukat. Eta ni oso buru garra naizelako, eta banikilako nundikan, eta zerrein nahi nun, eta zelekutan oso argi neukalako, eta hortik jo nintzen, baina bestela, nire helburua baita zan, ba, lanbide heziketatik jutea. Orduan, egia da oso iku izaten dela, eta hemen, ba, segurenik prevalentzia handitu ingo zala. Vale, naiz eta identifikagarria izan dagoeneko, bueno, aurrezkuntzan dagoeneko ikusi ezakegu eta pixka jakin daiteke dislexia daukala ikasle batek. Baina dagoeneko diagnostikoa LH-ko 2. mai bukaeran, hau da, 3. trimestrean edo 3. mailatik aurrera egin ahal izango zen. Suertez, geroz eta diagnostiko gehiago daude, ezagutza gehiago daude, orduan, ba, bueno, gehiago iritsiko dira, ba, diagnostiko horrekin. Baina, lastimaz, ez da denen kasua izango. Orduan, ba, bueno, hortarako, ba, hemen ere baita badaude, orientatzaileak, nun lagunduko digutenak, eta, bueno, ba, orientatzaileak ez dauden kasuan, ba, dago prodiskat aukera, non interneten aurkitu daiteke edo bestela, ba, ez bani badazu aurkitzen, dislegiri eskatuta pasako dizuegu, non dagon dian galdera batzuk, non markatu egiten da X baten bidez soilik, eta laguntzen digu ikusten, aber, ikasle horrek dislexia eduki dezaken edo ez, ba, bueno, baita egiteko behar dian ba, bideraketak edo. Askotan gehatzen gira, bueno, esaldi oso ohiko bat dago azkenean, de todos somos genios, pero si jugas un pez por su habilidad para escalar un árbol, pasará toda su vida pensando que es estúpido. Eta hori oso horreala da, ikasle asko dauzkagu dislexiakin, badibidez, bideo bat jartzen digunean eta saltzen digunean zer den dislexia, zer den daukatena, esaten diguten, entonces no soy tonto. Gogorra da, entzutea ume batzuei hori esaten. Orduan, nun dago gauza, lortu bar deguna da, ikasle hauei eskaintzea erramientak, beraiek dakiten guzti hori, azaldu alizateko, baina baita beraien informazioa iristeko. Eta hementxe dator, hain zuzen ere, idu. Iduk ze emango digu eta zer aipatu lehen begok azkenean. Ez gara dene iritsiko idu implementatzeagatik. Baina bai iritsiko gea metodologia traba den ikasle horiei, ba, metodologia hori aldatuta, lortuko dugu iristea eta ulertu ahal izango dute hobeto informazioa eta baita azaldu ahal izango dute hobeto zer dakiten guztia. Eta nire kasuan, ba, ni proba baina naiz horrekiko, nire kasuan batxergotik jo nintzen, baina batxergotik denbora guztian egon nintzen errepikatzeko apunto, 2. batxergoa azkenean errepikatu eginu, zailtasun asko, bostekuak, 6ko batea iristen baldin nintzen, nietzako dira zango, que milagro, horrela esaten zen, ni horatzen izan ikan, azterketa batean behinatean ula behatzi eta piko, eta junintzara irakaslari eta sanion. Hau ez gaizki dago, eta zen, gaizki kontautu izut, gehiago daukazu, eta ni ez hau ezin da nire note izan. Osa, pentsatu zuek, nola sentitu behar dan dislexeukan ikasle bat, hori esateko irakasle bati esaten hau ezin da nire azterketa izan. Osa, hau ezin da gaizki zuzendu duzu, nire nota 6ko bat izan beharko zen. Ba, bueno, nire kasuan Mondragonen ikasi eta aurrezkuntza eta lehen hezkuntza entzumen eta mintzairako aipamenarekin. Eta iritsi nintzen, eta batean azterketak desagertu bintzien. Dena zan lanak, talelanak, eta hola. Eta nire kasuan, ba, bueno, dislexia honek, egin dit oso pertsona langilea izatea. Behar izan dut, aurrera jarraitu izateko. Orduan, ba, batean, iritsi nintzen, leku batean, non nire zailtasun nabarienak adibidez azterketak ziala, desagertu bintzien. Eta batean, errepikatzetik eta selektibitatean kriston zailtasunak eukitzetik eta ana,
aprobatzea, baina 7koak, 8koak, 9koak eta 10ko notekin. Osea, iritsi nintzen egitea BTFG, aurrezkuntzakoan 8,5 ateatza, baina eske, lehen hezkuntzakoan 10ko bat atean. Eta niretzako hori izan zen, nola da posible ni horretara iristea. Nola da posible metodologia desberdin batek egin dalako eta egokituago dagolako nire behar horietara. Orduan, hori da eskaintzen diguna iduk. Orduan, bai. Ezakin nahi ditu zuen galdera baten bategin. Bai, da. Bai, ikuset dagoela galdea bat, en plan nola, materialak nola egokitu, lasai hau pixkat adibidez hainbat ideia emango ditut. Gero egia da, aldaketa asko daudela, orduan, nik ideia batzuk emango izkizuet, eta zuek baita, hauek implementatzen jongo zeate ikasten, batez ere ikaslei galdetuz. Vale. Orduan, ikusten dugu, hiru printzipioa dagoela basatuta 3 red neuronaletan. Eta 3 red horiek banatu dira 3 zutabe desberdinetan. Bueno, hemen horrela ikusten da, baina ni gatuko naiz eta gatu naiz batez ere diapositiba hauetan. Orduan, nun dago gauza? Adibidez, lehenengo zutabean ikusten dugu konpromisua. Esan duzu, baina 7, 8 eta 9 puntuak dira. Bai, ze konpromisua lehenengo gauza oso beharrezkoa da. Eta konpromisua izan behar da, bai ikasleen aletikan eta irakasleen aletikan. Azkenean, hiru implementatzeko ez dago irakaslea bakarrik. Dago irakaslea, ikaslea, irakasle taldea, orientatzaileak eta familiak. Denak talde bat zeate. Hori beti kontuan eduki. Eta zatek ezatetze, azkenean, nola ikasiko ez batez ere ikasle batek behar duna, ikaslari galdetuz. Batzuen kasuan igual familiak baita ezagutuko dutela batez ere edin batzuetan ze behar duten, bai, baina gehienetan ikasleak badaki ze behar dauzkan. Orduan, gauza garrantzitsuetako bat adibidez, 7. puntuan dela, ikasleen interesak eta baita kontuan edukitzea. Zergatik, interesatatik abiatzen baldin bagia lan bat egiterako orduan, edo zerbait egiterako orduan, hobeto ikasten dugu. Interes gehiago daukagu, orduan implikazioa handiagoa da. Eta implikazioa klabe ikaragarria da ikasi ahal izateko. Orduan, zer da garrantzitsua? Batzuan galdetzea ikaslei aber zein da bere interesa eta bizitza errealeko, bizitza errealetik abiatzea ariketak prestatu ahal izateko eta adibidez, hemen, lanbideziketan, eta ziri esker, hori prest dago eta egiten dezue. Ez da, adibidez, batxiergora joango naiz. Batxiergoan dia dena testuak esate dezula ez zaizu ezer interesatzen, eta ikasi bardezu, irakurri, ulertu, eta gero azterketa bat egin horren inguruan. Adibidez hori agien hemen ez da gertatzen azkenean, zaudete prestatuta eta prestatzen dituzue ikasleak, lan konkretu batzuetarako. Orduan, erabiltze dituzue bizitza esperientzia horiek prestatu ahal izateko. Orduan, adibidez, puntu horietako bat badaukazue. Hori kontuatuko zeate, etazi eta idu dagoenek, ez da intzaia idua etazin implementatzea gauza asko dagoeneko egiten dituzuelako, hasi que animo horrekin. Vale. Zer da baita garrantzitsua? Lehen komendatu bezala dala, ikaslearen ongizatia nola dagoen eta jakitia. Zaten dugu, baina adina hauetan, baina ikasle hauek askotan dira etortzen dira oso etxipen handiarekin, etxituta esaten de, eske ez dut ezertarako balio, batez ere hasieran lagunduin barko zaie ideia hori aldatzen. Eta ideia hori aldatuta, lortuko dute hobeto ikastea, azkenean dala gure helburua. Guk zen dugu ikasloiek alik eta hoberen egitea eta teatzea mundura eta lan egin alizatia. Beraien emozioak kontuan eukitzea eta horietan laguntzea klabetako bat da. Vale. Beste puntuetako bat izango zen, azkenean garrantzitsua da guk materialak eta dana eskaintzea. Hauei honetan pixkakero gehiago sartuko gea. Vale, konpromisoan pixkat hor gehatuko gea. Azkenean egia da informazio asko dagoela eta hau sakonago landu ahal izateko, hain banaka gauza guztiak irakurri batea oso luzea da. Eta egia da, zaila dela batzuan dena ulertu ahal izatea, baina ikusiko ezue
lortzen dela, eta bestela, erakutsiko dizugun bezala, eta animatzea dizugun bezala, inteligentzia artifiziala erabili ulertu ahal izateko, hauek. Bale, gilo egingo zen, bigarren zutabea, dala irudikapena. Azkenean, baita adierazpena edo, baita deitua altzaiona. Ikusiko ezue taularen arabera tituluak baita aldatu egiten diala, baina, bueno, zuek batez kontuan eduki adibidez koloreak ez dialako aldatzen, bai. Bale, irudikapena izango zen batez ere, esan dezagun, irakaslearen lan hori. Banatu ezakegu konpromisua dala bion partia, morea irudikapena edo adierazpena dala irakaslena, eta gero ikusiko dugu ekitatea eta adierazpena dala ikasleen parte hori. Nez eta danak lotuta dauden eta danak denok batea egin behar den. Orduan, zer da garrantzitsua? Azkenian, iduk bilatzen duna da ikasle guztiei informazio guztia iristea. Honek zer esan nahi du? Eta zer egin behar dugu? Informazioa eman modu desberdinetan denei iritsi ahal izateko. Modu desberdinak zer dira? Testuak dala ohikoena, testuetan ez geha bakarrik geatuko, bideoak eskainiko ditugu, audioak eskainiko ditugu, inteligentzia artifizialak erabiliko ditugu, audioa ez baldin bada testu hori audio modura sortzeko edo herramienta bat erabiliko dugu testu hori altun irakurtzeko ikasleak ulertu ahal izateko, ez geha bakarrakin geatuko. Bilatzen duguna da alden bakoitzean eskaintzea aukera alik eta gehienak. Azkenean modu horretara ikasle bakoitzak aukeratuko du zein dan berentzako bera baliagarriena edo hobeto egongo legokena erabiliko dituzte guztiak. Eta batetik hartzen ez dutena bestean hartuko dute. Eta horrek lortuko duna da informazioa hobeto bere ganatzea, ulermena handiagoa izatea eta orduan ikasketa sakonagoa izatea. Vale, eta horretarako esaten dana. Entzunezko euskarriak eskaintzen ditugunean, zer da garrantzitsua adibidez, ahoskera egokia izatea, volumena eta dana azkenean. Bai, nik eskaintzet audio bat, baina audio hortan dago ez dakitzen bat zarata, ez da ondo ulertzen pertsonak esaten duna, ez du balio. Ze ez du lortuko hortik informazioa ateatzea. Orduan, eskaintzen dien baliabideak, izan behar dia egokiak eta ondo eginda egon behar dia. Hau da, bideo batean baita, bideoa ez baldin bada ulertzen, edo ez baldin bada ikusten, ez du zertarako balio azkenean. Gero baita izan daiteke, erabiltzea simbolo edo izkiak egotea, ikasleak ezagutzen nahi zitunak batez ere. Ambito batzudan, simbolo batzuk daude, eta bakarrik mundu hortako jendeak ezagutzen ditu simboloak. Gure lan izango da, simboloiek zer esan nahi duten ondo azaldu, eta ikasleak ulertzea. Hau da, gure lan izango da, behin eta berriro alden modu desberdinetan aipatzea edo azaltzea, ikasleak hau ulertzea iristen den arte. Iztegi zaiak baldin badaude, testuak oso zaiak baldin badia, eta ikasleak ez baldin badute ulertzen, hauek simplifikatzea ere, irakaslearen lana izango litzateke. Esaten detetan gauza hauetako asko, inteligentzia artifizialakin egin daitezke. Horrek, denbora asko kenduko diguna, en plan egin barreko lan hortan. Vale. Eta, gehiatuko ginen azkeneko zutabeakin, hau da, zutabe urdina, ekiteko edo adierazpena aipatzen duen hortan. Nun dago gauza? Guk eskaintzen diogu ikasleari informazioa modu desberdinetan, orduan ondo ulertzen du, bere ganatzen du informazioa, baina orain jarriko diogu bakarrik azterketa bat, berak dakiena erakutsi ahal izateko. Orduan zertarako balio du, ez baldin badaki azaltzen ondo dakien guzti hori. Orduan, hemen nun dago gauza? Guk baita irakasle moduan eskainiko dizkiogu aukera desberdinak, dakien guzti hori eskaini ahal izateko. Eta ez dira beti berdinak izango, lanaren arabera edo ikasleak erakutsi bardunaren arabera desberdin izango da. Eta horrek ez du esan nahi azterketak ez dianek egin behar, nik da ez nagoela hoien oso alde, baina egin daitezkela, ze ikasle batzuk adibidez oso ondo dakita azaltzen dakien guztia horietan, eta baita aukera hori eman barzaie. Baina agian baita aurkezpen bat egin dezake, bideo bat egin dezake ikasi duen guzti hori azaltzen, maketa bat egin dezake,
ikusi marko dugu lanaren arabera, ze eskaini aldiogun eta zerrez. Honek ez du esan nahi, beti emango izkiogula 20 aukera eta ikasleak aukeratzea. Ez batzutan dela 2 edo 3 aukera esatea, eske justo hau azterketa baten bitartez egin daiteke, aurkezpen baten bitartez edo bideo baten bitartez. Eskainiko diot, eta zer lortuko dugu, azkenean gu nahi duguna da jakin ikasleak zenbak dakien. Hori egiteko aukera eskainiko diogu. Azkenean dena idatzia baldin bada dislexia daukan pertsona batek ez dugu denbora askotan eukiko dena idatzia izateko, edo blokeatu ingo da, azterketak azkena aztu egiten da, eta dana. Zaila da, orduan, aukerak emango dizkiogu. Honen, baita, irakasleak egia da lan batzu gauzkala, eman bar dizkiola herramientak, dakien guzti hori eman alizateko, eta, bideo bat baldin bada, euki barko ditu herramientak, bideoiek eta dana egin ahal izateko. Pixkat, azkenean, generalean hori da. Konpromisua, eskaintzea aukera, eukitzea ikaslaren emozioak eta danauk kontuan, bizitza errealeko bide batetik jutia errexago ulertu alizateko eta baliagarria izateko izateko, irudikapenean gehatuko ginak, baku herramienta desberdinak erabiltzea ikasleak informazioa bere ganatu alizateko, eta ekitatean, azkenean, utziko diogula ikaslari baita informazioa modu desberdinan erakustea, dakien guzti hori guk ikusi alizateko irakasle moduan. Hemen adibidez, 3 testu ikusi ditzakezuen. 3 testu hauek dia oso desberdinak ikusten duzuen moduan. Lehenengo adibidez, handitu ingo genuke, ikusiko genuke, azkenean fotokopia bat da, argazki bat, ordu borroso gehatzen da. Handitu indaiteke? Ez. Ezin dugu handitu. Ikusten da, borroso gehatzen dela, ez dago bateria argi, dena txuri beltzian da, zuri hori jartzen dizut eta esatezu, esfortzo bat da, eta gaine argazki bat izan da, ez dindegu eman herramienta bat, non altuan honek irakurri ahal izateko. Bigarrena, beste testu mota bat da, koloreak daude, eta ia da, ordenagailuan dagoeneko dagoela, orduan, gutxienez daukagu herramienta bat, non aldiguna altun irakurri. Eta argazkiak daude, abirazio ondo argazkiak daude, kolorean eta. Argazki horiek ematen ari digut informazioa. Argazkiak eta irudiak jartzea beharrezkoa da, testu batean, ze oso lagungarriak izan daitezke. Ez du balio edo zein argazki. Eskaintzen dugun guztia paper batean baliagarria izan behar da, testua ulertu ahal izateko. Honek ekartzen dugu 3. 3. ikusten dugu, dago, testu askoz gutxiago. Eskematizatuago banatuta gehiarekin. Eta ikusten dugu adibidez galaxiari buruzko testu bat dela, eta irudi bakoitza dago bere gaiarekin sartuta. Galaxia baten argazkiat, Marte buruz etzite Marteren argazki bat, hau da zer ikusia dauka, eta ulertuko digu, ulertzen hobeto, lagunduko digu hobeto ulertzen testuetan dagona. Hau da garrantzitsua. Orduan, jongo gea egitea, eta ikusiko dugu, zertan aldegun lagundu eta nola aldegun lagundu. Ikusiko ez azkenean, egia da ikasle bakoitza desberdina dela. Orduan, batek beharko du gauza bat, beste batek bestea. Iduk egiten dugu, egokituko dugu denentzako, dena egokite aukera. Batentzako pentsatzen egokitu duana, baina denok egokite eskura. Guk komentatuko ditugu, hauetako batzuk, azkenean egokitzapenak egin daitezkenak asko dia, eta bat igual nik inoiz imaginatu ezatena beste zuetako bati, batean okurritzen zaio. Hasi gehatu bezan pixkat hortan. Hau azkenean izango zen pixkat pertzepzio hortan, hau da guk egiten dugu, egin bar dugun lan hortan, materialak eta eskaini ahal izateko, ikasleri. Zer da garrantzitsua adibidez, eta gehatuko gea, testu horiekin, hain ohikoak izaten dian horiekin. Testu normal bat, eskaintza baldin badugu, mota oso konkretutako bat, azkenean, askotan ez dago oso gituta zailtasuna dauzkaten hoiei irakurtzeko. Zer da garrantzitsua? Lerro artea, hau da, bi linean arteko tarte hori, handitzea. Gu normalean, rekomendatzen dugu, 1,5-etik gorako izaten, sobikoa izatea. Askotan, baina oso zapalduta dago, baina adibidez esasokan pertsona bati lagunduko dio lerro bat esaltatzen, eta hor ulermena hobeto egoten.
Tipografia egoki bat erabiltzea baita garrantzitsua da. Arial, Verdena, Century Gothic da oso baliagarriak dira. Ni adibidez, eta askotan gehatzen gara baina oso infantila da. Comic Sans asko gustatzen zait. Oso borobila da eta honek asko laguntzen du. Gero baita, igual zuetako batzuk ere baita ezautze dituzue, daude dislexiari espezifikoki laguntzeko letra tipografia batzuk sortuta. Niri pertsonalki adibidez ez zaizki gustatzen, nago ohituegi besteetara orduan kostatzen zait asko irakurtzea, baina beste pertsona batzuk eta dislexia ez daukaten pertsonei buruz hitz egiten hain ez ezagutze dituanak, gustatzen zaie pila bat. Eta ohitu dira hortara eta gustatzen zaie asko. Vale, fondoa eta dana baita garrantzitsua da. Jartzen baldin badugu adibidez, fondo beltz bat eta testu txuri bat, baina berdina da, osea, kontraste asko dago, baina adibidez hori egiten baldin badugu dislexiakoan pertsona bati zailtasuna sortuko diozu irakurri ahal izateko. Orduan, kontuan eduki behar dugu guzti hau. Koloreak, negrita eta erabiltza baita oso baliagarria da, ideia garrantzitsuak eta dana azpimarratzeko. Horrela, dislexia edo beste egoera batean zailtasuna daukan beste ikasle batek, testua ulertzeko zailtasuna daukan momentu hortan, horietan fijatu egingo da, hobetu ulertu ahal izateko eta gutxienez saiatuko da puntu klabe horiek ulertzen eta igual testu guztian ez gehatzen ez baldin badu lortzen ulertzea. Vale, lexiko berria baita lantzea garrantzitsua da. Baita hitz klabe batzuk ezagutzea eta hauek ondo lantzea. Azkenean, dagoeneko puntu honetara iristen geanean, hau da kurtso hauetara iristen geanean, hitz batzuk ezagutzea eta ondo ezagutzea definizioa eta dana garrantzitsua da. Eta hauek izaten dira hitz teknikoak, normalean zailak izaten dianak hauek ulertu eta gogoratu ahal izateko. Orduan, hauek lantzea garrantzitsua da. Hori egiteko erraminta desberdinak erabiltzakegu. Oso ikoa den bat, gatuko nahi Kahoot. Ikaslearen interesa sortzen dugu, jolas bidez egiten da, eta lortzen dugu gutxienez hitz horiek lantzea. Baina baita, kontuan edukiko dugu testu bat hitz lexiko berri asko baldin baduzka, igual ikasle hauei lagundin beharko zaiela testu hori ulertu ahal izateko. Lehen esan dugu, testuak altuz irakurtzea. Zer egin behar dut, nik irakasle moduan grabatu nire ahotsa testua irakurtzen, posible da eta oso baliagarria da. Baina ez daukagu beti denbora hortako. Orduan, horretarako dauzkagu testu ahotseko erraminta desberdinak. Hemen ikuste dituzue, batzuk badaudela. Eta, adibidez, klaro horri, egia da, ordaindu egin behar dela. Egia da, zentro batzuk adibidez eukitze dituzela ikaslea hainbat ikaslei eskaini ahal izateko, baina beste gratuito asko ere badaudela, adibidez irakurle digitala dana berritzegunek sortutakoa, orduan euskererako gaina nahiko ondo prestatuta dagoela. Ez dia kristoneko marabilak dena super ondo egiten dutenak eta ematen dula pertsona batek irakurtzen nahi dizula. Ez, baina gutxienez baliagarria izango da ikasle guzti hauentzako. Orduan, honek adibidez, deskarratu egin daitezke ordenagailutan modu guztiz gratuituan, eta egingo dio ordenagailuan dauzkan testu horiek egitea. Noski ez dio irakurriko argazki bat. Horregatik garrantzitsu izango da, gu irakasle moduan eskaintzen diogu materiala modu teknologikoan egotia, berak erraminta hau erabili behar baldin badu, adibidez. Eta beste batzuk baita badaude. Guk erramientak emateko edo beste bideo batzuk, komunikazio bideak baita badaude, YouTubeen pila bat bideo daude gaur egun, eta irakasle asko daude bideoak sortze dituztenak, ia denetatik aurkitu daitekeen. Egin daiteke guk bideo hauek bilatzea eta jartzea batez ere ziurtatu nahi baldin badugu eskaintzen zaiena, ikusiko dutena alik eta hoberena izatea, baina baita erakutsi ahal diegu zer nola bilatu bideo eta nola ziurtatu bilatzen ari diena egokia dela. Adibidez, erakutsi zaigu nola txikitan deno Wikipedia erabiltzen genu eta gero esan de ez erabili Wikipedia, unibertsitatean erabiltzea batzen Wikipedia, lana ez aizu onartzen. Baita, erakutsi inbartzaile zer dan egokia eta zer ez bilatzerako orduan. Gero baita ikusten dugu daudela aplikazio batzuk, eta hemen linkak dauzkazue, hauetara direkto sartzeko, kasu hauetan egia da, link gehienak gaudela bideratuta jolas batzutara konkretuki, baina, horietan zuek zuen jolasak sortu ahal dituzuena. Jolas horiek zer egiten du? Ikasten jarraitzea, baina gutxienez forma divertigarri batean. Adibidez izan daiteke
lekuak betetzeana edo gauza ordenatzeana, joku mota desberdin asko dauzkate aplikazio hauetako bakoitzak, eta baita askotan konpetizioa egin dezakete, aber zenbat puntutara iristen ez. Azkenean hor motivazioa sortzen ari gira. Ikasleak haien artean askotan nik net hoberena izan. Eta animatu ingo dira eta jarriko dute kriston arreta alik eta hoberen egiteko, eta lortzen ari gira azkenean, lehenengo puntu hori motivazioa animatzen, eta ikaslea arretan egoteak, bai klasean o bai etxean goza bat egin bar baldin badute. Goazen aprobetxatzea dazkagun herramienta guzti horiek, bai horretako. Vale. Zer gertatzen baita askotan gertatu dana? Irakurketa bat bialtzen dugu, eta benga, irakurri bardezu hau klasean. Askotan ematetzen denbora ezan nahikoa. Denbora gehiago eskaini barzaien gauzak egin alizateko. Askotan. Eta esaten bat, eske ez daukat denbora gehiago eskaintzeko, da imposible. Orduan zer egin bardezu, ikaslei abixatu. Bira, urrengo gunean, hau irakurriko dugu. Eskainiala izango izuet denbora hau. Ikusten baldin badezue ez izuela denbora emango, ikusi igual lehen da biziz etxean, eta horrela ona etortzen zatenean, berriz irakurtze dezue, baina pixka gainagotik, eta dagoeneko lehenengo pauso horiek egin daude, eta ulermena eginda dago. Nik zatet, aukera baldin badago, ebitau etxera lan gehiago eramatea, esan dugun moduan, ikasle asko daude ja ezin dutela gehiago hemendikan atatzen dianean, ze esfortzu handia da beraientzako. Baina, bueno, ez baldin badago beste aukerarik, gutxienez, abixatzea eta eskaintzea aukera hori garrantzitsua da. Bale, lehen leksikoa zitze egin dugu, orduan, hitz horiek ezagutzea eta hitz berriak sartzea garrantzitsua da. Horretako glosario bat edukitzea da beharrezkoena. Kasu batzuetan, ikasleak bereak sortu ahal izango du, baina agian ikasle batzuentzako lan gehiegi izango da, lan kargandia ez dute ondo egingo, ze galdu egingo dia ez dute ondo ulertu eta batzuetan baita igual irakasleak zuen partetikan glosario garrantzitsuena eskaintzen baldin badiozue, baiek beti eskura edukitzeko, izango da gero testuak edo hainbat gauza hobeto ulertu ahal izateko herramienta klabe bat. Vale. Gero adibidez, egiturak eta sintaxia eta horrelako gauza, testu bat baldin badaukagu edo informazioa. Animatu azpimarratzea behar duten guztia. Nik zer errekomendatuko nieke zuek irakasle moduan? Eskaintzea kolore bakoitzari gai bat. Egia da, nire kasuan lan bideziketatik ez detela inbeste igual ezagutzen gainea bakoitzak oso metodologia ez oso gai desberdinak dira, lanketa oso mota desberdinak dira, orduan. Naiz, denok ezagutzen dugun bide hortatik, bale? Testu bat, DBH edo batxiergoko horietan azkenean. Simpleagoa dalako hau azaldu ahal izateko, bale? Naiz historiara. Hartuko dugu eta adibidez kolore urdinari jarriko diogu beti datentzako. Orduan, beti markatuta edukiko ditu datak kolore batez. Izenak beste kolore batez. Hitz ez ezagunak beste kolore batez. Honek laguntuko dio modu bisualago batean, hainbat gauza identifikatzen eta modu azkarrago batean adibidez bilatzen. Hau ez duzan irakasleak eman bar dionik. Batzuan igual, esatezu, ni irakasle moduan eskainaldia ezan diot, eta azpimarratuta eskainiko diot minan. Hemen bilatzen duguna da ikasleak bere kabuz egitea, baita. Eskenean, ez dintzaio dena horrela eman, bereik ikasi behar dute. Orduan, baina guk azaltzea eta estrategia horiek aipatzea, igual hori bai dela gure lana. Bale, gero mapa mentalak eta hauek oso baliagarriak izaten dira azkenean, gehatzen geha beti bideo, testu, baina mapa mentalak eskaintzea oso ondo dago, eskemak, infografiak baita oso baliagarriak dira, argazkiak daude, irudiak daude, eta normalean oso formu xumean, baina gutxienez garrantzitsuena, klabea, eta adibidez, beharrezkoa baldin bat, eta azterketa bat buruz hitz egiten baldin gaude, gutxienez bosteko hori ateatzeko informazioa hor dago. Guazen lortzea lehenengo bosteko ateatzea. Gero, albaldin badegu gehiago, guazen lehenengo bostekoa bermatzea. Bale, gero adibidez baita, testu bat sortu behar baldin badu, gauza bat azaltzeko, adibidez imaginatu kurrikulum bitae bat sortu inbar du, eta hori erakusten ari gira. Sortu inbar dana, sortu inbar da, ez dago beste modurik, adibidez sortu alizateko. Egitura egoki bat egiteko, egitura baten adibidea eman bar diogu. Nik zein erabiltzen dut, eta hau erabiltzen dut, DBH-kokin baita, eta erabiliko nuke batxergokokin edo, testu bat sortzeko, adibidez, sortu behar dugu ipuin bat, esan dezagun, o inkluso gutun bat. Ni hamburguesaren egitura erabiltzen. Zergatik? Hamburguesak beti eramango du
ogia. Bai goian eta bai behian. Goikoa sarrera izango da. Hau da, garrantzitsuena beti horre egongo da. Bukaeran, beste ogi bat egongo da, bukaerakoa. Hau da, laburpen hori edo bukaera hori eman behar dugun gunean. Barruan, jarri ezakegu nahi dugun guztia. Jarri daiteke bakarrik aragia, jarri daiteke aragia edo gazta. Aragia, gazta, letxuga, tomatia, horiek izango dira bakoitza. Ideia desberdin bat eta paragrafo desberdin bat. Ideia bakoitzari paragrafo desberdin bat emango diogu, hau da, ideia bakoitza ingrediente desberdin bat izango. Iruditzen zait oso bisuala eta gaina denok ulertuko duten egitura bat. Eta ikusten bilatzen bat zu interneten aurkituko dituzu ezakitzen bat eredu horren inguruan. Baina, bueno, hau da, testu konkretu mota batzuk sortu alizateko, beste batzuk egiteko, beste egitura mota batzuk eskainiko zitzaizkio. Eta gero, hizkuntzak eta dana, hitz ezagunak eta dana lantzeko baita, zer erabiliko ditugu? Hiztegiak adibidez. Edo traduktoriak, lip adibidez, oso ondoago, inglesakin eta beste hainbat hizkuntzakin, baina gero euskera joten gaia, eluiar, guzti hauek eskura eukitzea eta hiztegi hauek erabilia izatea bai online, modu fisikoan baita badaudela, aukera auki behar dute. Edozein momentutan hitz ezagun horiek bilatu alizateko. Vale, pixkat azkara hogunez, beste lazkinean ez dugu ez da denbora emango gero zuek kaldera gehien alizateko. Vale, baita nik zer egin eta adibidez hasieran aurrezagutzak aktibatzen saiatu naiz. Nola zuei galdetuz, hainbat galdera egin dizkizuet, aber zuek zer egiten horren inguruan. Horrekin zer egin, zerbait ezagutzen baldin baduzue, dagoeneko nik aipatzen daitena hortikan batera dijua. Azkenean aurrezagutzak balio digute, gogorarazteko eta horrela pausoak aurrea modu erresago batean egin alizateko. Orduan, horiek aktibatu inbartia. Aktibatu daitezke modu ezberdinetan. Bideo bat jarriz, ideia horiekin non ulertu egingo duten dena ze badak ezagunak dira. Egin daiteke modu askotan hor ikusiko dituzue badaudela bideoak, jolasak edo, esateizuet hau guztia linkak dira gehienak. Orduan, haukazuenean esploratu behar dezuen guztia, baina, baita egin daitekela eskema baten bidez, irudi baten bidez edo klasean, konbertsazio baten bidez denen artean. Nik hau goratzen dut, eta bestea jarraituko du, eta batzuan ateako diak, atea daitezke kriston informazio pila, adibidez. Orduan, hori da, nire ustez funtsa, gero aurrea jarraitu ahal izateko. Vale, gero ereduak, ideia nagusiak eta horrelako erramientak eskura edukitzea baita garrantzitsua da eta albaldin bada badena batera edukia ahal izatea. Informazioa baita transformatu inbadeu, usatu inbargea, alik eta bisuala nahi izaten eta argiena egoten. Orduan, adibidez, juden ikusten duzuen bezalako eskemak edo sortzen baldin baditugu oso baliagarriak dira. Baina, hor ikusten duzuen bezala, bai informazioa zatituta egotea, gauza bakoitza beraletika, bai izan daiteke ordenagailu egiten baldin badugu gauza bakoitza karpeta batean, edo bestera gutxienez, paragrafoka banatuta egotea, eta gana. Aukera asko daudela ikusi ezakegu. Gero hori egia da, ikasle hauen kasuan, edo ikasle askoren kasuan, pixkat ikututa egon daitekeen gai bat dela. Orduan, memoria lantzeko teknikak ere lantzea eta garrantzitsua da. Horiek laguntzeko, beste dokumentu bat aurkitzen dezuen, honen eskura daukazuen, baita ere hainbat ideiakin, baina hauek ere lantzea beharrezkoa izango zen. Vale. Baina, honen arte baita aipatugu guk zer egin dezakegun eta zer eskaini dezakegun, baina baita erakutsi egingo diogu beraiek nola aldiguten gero eskaini gauzak. Eta guk zer erramienta erakutsi aldizkiogu, beraiek dakiten guzti hori guri erakutsi izateko. Eta adibidez, testu bat idatzi behar dute. Bai, testu moduan izan behar da. Igual ez da beharrezkoa beraiek testua idaztea. Igual eraberri litzakegu erramienta batzuk, non zuk esan egiten dezun, hau da, ni bezala orentxe hitz egiten deten bitartean, erramientak, aplikazioak edo, idatzi egiten digu, guk esaten duguna. Eta aplikazio desberdinak daude hor aukera dauzkazuela, baina Wordek edo Google Documents eta baita egiten digu. Badaude, sartzea adibidez erramientak eta dago dictado por voz deituriko
botoi bat horri ematen baldin badiozu, hitz egiten hasten zen bitartean, idatzi egiten dizu. Adibidez, Worden ez egiten beste gustatzen euskerakoa, Google Dokument hobetu egiten du. Euskerako idazketa hori. Zure hautsetik idazketara pasatzea. Aukeratu inbarko zenuke hizkuntza, baina, bueno, nahiko ondo egiten du. Ez duzu perfektu ingo, eta zu gero, ikasleak gero, behiratu inbarko du. Honek esan nahi du, ez diogu lana superrerrexe ingo, ez beste lan bat inbarko du, begiratzea, gauzak ondo dauden, hartu digun hitzegokia gune genuna, hasi que, testua begiratu inbarko du, bestela erantzun emango diguna seurenik ez da hain ondo egongo. Orduan, lan egiten ibiliko da. Guk ematen diogun guztionek beste lan batzuk ekarriko ditu. Gauzatudan erraztasuna komien artean eskainiko dio, baina beste gauza batzuetan, beste gauzatean lan gehiago inbarko du orduan, jarraituko dugu lanketa guzti horiek egiten. Vale. Gero alternatibak ematea azkenean gehatzen gela askotan testu audioekin, baina, bueno, bideoak egin daitezke, ikusi inditzakete, baina gero baita maketa bat sortu ezakete. Askotan gehatzen gehala denak teknologia gaur egun, eskuz baita gauzak sortu inditzakete. Pertsona batek irudi batekin, marrazki batekin, azaltetzu dana super ondo. Eta eskuz eginakoa eta honek, zatezu baina ez da, askok egingo dute kriston lana eta pasako dituz ezakizten bat ordu, irudi hori sortzen adibidez. Azterketa bat egin behar baldin bada, esaten dugu, vale? Egokitzapene batzuk ere egin beharrezkoak dira. Egokitzapen horiek zer izan daitezke, adibidez, kasu batzuetan, altuz egitea, ahotsen bidez egitea. Galetu ikasleari hori dan berantzako hoberena. Zenia adibidez oso urduri jartzen nintzen kasu horietan, eta azterketat altuz egin behar baldin manun, okerrago egiten nun idatzita baino. Orduan, galdetu beti ikasleari aberdan hoberena berantzako. Baina bestela, ordenagailua eskaintzea. Ordenagailuak ez du interneta ez ezer eduki behar. Ematen diozu, Wordekin adibidez, zekenduko dio. Adibidez, hainbeste borratu behar ez izatea edo txukuntasun hortan lagunduko digu. Honi baita guretzako ona izangoa, zeulertuko dugu idatzi daukan guztia, adibidez. Askotan gexatzen gara, ze letra txarra daukan, kogoratu adibidez motrizitate atletikan zailtasun auki ezakete. Bueno, gauza bat ekin dugu eta guretzako ere erraztasun handia izangoa, adibidez. Baina baita lagunduko dio, adibidez, ortografia akatxoietan hainbeste zentatu behar ez izaten. Egitura egokiago bat izaten gogoratzen dalako, ez dut ideia hau komentatu, idatzia baldin bada beste leku batean jarri behar dizu. Baina ordenagailu zanean, bueltatu daiteke ideia hortara, eta askoz txukunagoa izangoa, adibidez. Askotan gehatzen gehan, test galdera horiek. Batez galderak, batez ere erantzunak oso antzekoak baldin badia aldatzen dela, gauza minimo bat, dislexia edo beste zeltasun bat daukan ikasle batek ez du identifikatuko zein da desberdintasuna. Eta gehatuko dira, hau eta hau berdina da. Orduan, ezin dira berdinak izan, bakarra egon daiteke ondo. Bueno, hau igual pixkatek iditzea edo gutxienez, hain aldaketa minimoa ez izatea garrantzitsu izango litzateke test modua jarri behar baldin badezu. Denbora, eskaintzen zaio denbora. Posible baldin denbora limiterik ez egotia, limiterik gabe. Nian gero askotan gehatzen geha, 10-15 minutu gehiagokin eta askotan ez da nahikoa izaten. Ze ez dugu denbora ematen, ez bukatzea dakizun guztia, baina ez da ere errepasatzea. Orduan, askotan esaten da, baina errepasatu bukatzerakuan. Ez balin badi denbora ematen bukatzea nola errepasatuko dut. Orduan, albalin badugu eskaini. Behar duen denbora guztia, eman egiten diogu. Aurretik baita zer da garrantzitsua, helburuak zehaztea, ezartzea. Bai izan daiteke irakasleak erabakitakoak, baina baita ikasleakin erabakitzen dien horiek. Bai taldean, bai banaka. Gauza hauek batera egin behar dira. Ikaslearentzako zer da garrantzitsua jakitea, zer egin beharko du noizko eta esatetena da, ez lan hau orain esate izut hasiko gea orain eta egin beharko ezu momentu honetarako. Baldin bakite gutxi gora bera, dena zegitura eduki beharko du, hau da, egutegi bat eskainita, data hauen artean lan hau egingo dugu, beste hauen artean, ikaslea baita hobeto egokitu ahal izangoa eta moldatu egingo da, berak alden guztia egin ahal izateko. Hori eman dezakegu, hori egitu
egutegi bat sortzen, edo, egia batuan esatezuela, ez daukat fetxa konkretuak, baina esan dezakegu zelan egingo ditugun, eta ze ordenetan egingo ditugun. Vale, hori azkenean dijoala baita planifikazio horrekin. Bai, azkenean helburuak ezartzea eta gero planifikazioa pixkat bat dijoat bata bestarekin. Vale. Vale, bueno, informazio eta bideak kudeatzea lehen pepatu dezan bezala. Ikasleak askotan ezaki zer dan oberena, zer ez, igual gaiaz ez dute inbeste ezagutzen. Orduan guk baita pixkat behatzea erabiltzen ari hori egokia dan eta ez, bueno, hori baita igual irakaslearen papera ere bada. Batez ere, beguna da, ikasleak dakin guzti hori, ikasleak guzti hori ikastea eta gero erakutsi alizatea dakin guzti hori, bai. Vale. Orduan, azkenean, aipatu ditugu pixkat lehenengo, bigarren eta hirugarren zutabia, eta geratuko litze duke lehenengo hori azkenean diala 6, 7, 8 eta 9 puntuak. Azkenean hor aipatu duguna, lortu inbar dugun gauza bat adibidez lehenengo da jakimina sustatzea. Bilatu inbar dugu ikasleak nahi izatea ikasi. Hori askotan lortu indezakegu bizitza errealeko gauza horiek ekartzen. Ikasiko dugu hau, baina zertarako ikasiko dugu, eta erakutsi, igual tailerrean dan, nola egiten dan, zer egin behar duten, edo gero lanen hortan zer egingo duten eta nola egingo duten, bideoen bitartez, posible baldin bada lekura joten beraiek ikusi alizateko, hori bilatu inbarko dugu, abertzea herramienta euskagun eta ze balia bideo euskagun, guk eskaini alizateko, baina, bilatu inbar dugu ikasleak jakitea adibidez, matematikako altuera kalkulatzen ikasi inbar dugu. Baina zertarako balioko dit hori? Guazen bilatzea nondikan lortu dezakegu ikasle horrek interes hori aurkitzea. Interneten baita jende asko kitze egiten du gaur egun gai honetaz. Eta, igual ideiako ireiek baita ematen izkizuete. Baita igual autorregulazioa garrantzitsua da, ikasleak ezaki zer egin, noiz egin, nola egin. Gu baita hortan apoiatzen baldin badegu oso baliagarria izan daiteke. Jakiten, orain zentratuko gea honetan. Ze batu egin baita, egingo dugu guztia, eta batean dena ematen diezu, eta hau asko da, eta gobiatzen hasten naiz. Guazen laguntzea hortan, eta berak ikasi marko du, obviamente, azkenean berak egiten, baina hasieran gu izan gaitezke hor, bide lagunak. Ez dugu guk egingo, berak egingo du, baina guk lagundu egingo diogu azkenean puntu hortan. Da, guazen, nik behar baldin baet, dena ikusten baldin baet agobiatu itenez, guazen zentratzea gauza batean. Guazen aukeratzea orain egingo duguna, eta laguntzen diogu hortan zentratzen, hau guztia hartu, gero da hartuko dugula. Edo, hau beharrezkoa dela kontuan eukitzea, lanoetako, ze batzugan baita esatezu, lan egiten dugun lan bat, beste batekin oso lotuta dago, eta oso beharrezkoa da bia kontuan eukitzea. Gauza egiten nahi biz, lagundu aldiegu. Lagunduko diogu pixkata albaldin badugu denbora kudeatzen, gogorarazten adibidez, lehenago beraiekin, guk eskaini diogun denbora gogorarazten. Gogoratu, urrengo hilabetean lan bat inbadegula, ez dugu esango behin bakarrik, urrengo hilabeterako gogoratu, saien bat dezue lan hau, eta saltzen diogu, ez noizan behin gogoratuko diogu. Dena etxean egin baldin badute, gogoratu, bi aste barru lan hau entregatuko dugula, bale? Gogoratu egin bar degula hau eta hau, hor baita, hori baita garrantzitsua da. Gero adibidez, baita, begozuk aipatu ezu feedbacka. Feedbacka oso garrantzitsua da, eta feedback egoki bat ematea. Azkenean bakarrik bukaeran ematen baldin badegu lan hori edo gai hori bukatu indanean, feedbacka hori baliagarria izan daiteke puntu batzutan, baina bestatudan ez dugu inongo onurarik ekarriko. Feedbackak batzudan pixkanakakoak izan behar dira. Igual klase batean egun hortako feedbacka beharrezkoa da.
Eta ez da denentzako egunero izan behar. Ikusi barko ezu, ze momentutan ikasle batek behar duen feedbacka, eta ze momentutan ez, ze momentutan honek, eta ze momentutan bestiak. Orduan, feedback horiek ze egingo dute, bira, hau oso ondo zabiltza, baina honetan indartzea falta zaizu. Azkeneko momentu eristen gianean, ondo di joan eta mantendu ingo da, baina bestea igo egingo du, garrantzik gehiago emango dio, eta azkenean helburu guztietara heldu ahal izango da. Bukaera bakarrik ematen balin badiogu ze izango da, hau ondo indezu, hau ez. Bale, jakingo eta igual testu baten idazketa modua baldin bada, bai lagunduko dit urrengora. Landu baldin badet informazio bat, eta beste informazioa, eske ez agertu lanetan, azterketan edo zezer, hori ez du eukiko denbora edo aukera hori orain ikasteko, ze bestean zentratu beharko da pixkanaka egiten baldin bagoaz, eta baldin bagoaz prozesuan zehar feedback txikitsuak egiten, ez eta bukaeran potentena eman, oso baliagarri izango da bereintzako, eta prozesu askoz erosoago egingo dute, eta beraien erantzuna baita ona izango da. Eta askotan baita gehatzen gea irakasleak ematen dugun feedbackin edo, baina ikasleak baita autoebaluazio bat egitea garrantzitsua da. Ikasleak ikustea eta igual zuek ematen diozue, irakasle moduan ematen diozue, galdera hauek erantzun. Eta horren arabera batean kontuatzen da. Bira, hau ez naiz jarri asko hortan, edo, orduan, autoebaluazio hori egitea baita oso baliagarria da. Esaten dugu, nahi egin daiteke prozesuan zehar momentu batzutan, eta bukaeran baita. Horrela hori, eskaintzen diogu guk, baina berak baita berea egitea. Nire adibidez, unibertsitatean, egiten zeguten guk. Irakasleak nota edo feedback hori eman, baina lehenago guk gurea sortu behar genuen. Eta jartzen genuen, gure kasuan zan, maila desberdinak zeuden, eta genuzkan puntu desberdinak esan dezagun horrela pixkat aipatzeko. Orduan, gai bakoitzean iritsi bargean maila desberdin batea, igualen zen 0tik lauea, tale, igual bat ideia batean edo gai batean zan batea iristea, baina bestean lauea iritsi barginan. Guk egiten genuen eta justifikatzen genuen non zelanetan, ze egin dugun zertan ikusten genuen hori. Osa, azkenean ezan gehatzen ez egin dut ez egin, ez justifikatu inbartzen nu, eta hortan hasten zen batean lanak behatzen, hau jarriet, baki jarrietela eta behatzen nun jarrieten, eta uste nun bai ez jarri nula eta ez dut jarri. Hor, autoebaluazio bat dago eta kontuatzen dira zer egin duten ondo eta zer gaizki. Eta gero irakasleak berea ematian, momentuan baldin bat, elkarrizketa bat baldin bat, honetaz kontuatu nintzen, eta oso baliagarria izan daitekeen ideia bat, nire ustez. Orduan, azkenean, ikusten dugu, 3 puntu hau dela, 3 puntu hauek dira, 3 zutabeak. Ikaskuntzaren zer da garrantzitsua, zer ikasikoet, hau da, bigarren kolumna hori. Pixkat azkenean dela resumena, informazioa eta ezagutza eskuratzeko modu ezberdinak ematia. Bigarrena, ikaskuntzaren nola. Hau izango zen, 3. zutabe hori, hau da, ekintza eta adieraztuen baliabide ugari ematea, ikaslei zer dakiten erakusteko alternatibak emateko. Esan dugun, azkenean, berak eskaintzea dakien guztia modu ezberdinetan, berari hobeto etortzen zaion horretan, landu ahal izateko. Eta honetan gehatuko, baina zer ematen dio beti berdinetan, nik irakaslei esaten didana, eta diaz, buelta dugun ez pixkat, igual, kasu honetan gehiago lehen hezkuntza edo DBH-ko horietara. Ez ikaslea honekin jakin beharret ze moduz irakurtzen duen edo ulermena ze moduz dagoen. Ez diot emango adibidez, kasu honetan, beru ulermena lantzen ari baldin manez, ez diot emango altuz irakurtzen duen baliabide bat. Azkenen horrekia da, ulermenean lagunduko diola, egingo diot berak irakurtzen. Hori gero izango da, berze garrantzien baten diodan gero lan hori egin ahal izateko edo ortografia landu egin behar dut. Ez dut ordenagailu bat emango ortografia zuzentzaile batekin. Ze ikusi egin behar dut ze muzakin hori guztia.
baina beste kasu guztietan, hori alde batea utzikoet eta bai eskainiko dizkio dela herramientak. Beti ikusi bar dugu zer bilatzen dugun guk. Zer nahi dugu ikasleak jakitea, zein nahi dut ikasleak erakustea dakien inguruan, eta zentratuko gea hor, eta horri emango diogu garrantzia. Eta noski, lehen esan detena, ikasleak jakin egin behar du, zer dan guk bilatzen duguna. Ze bestela, nik egiten dute lan bat, eta bai, baina irakasleak ez du hori bilatzen, eta nik nola dakit. Horregatik garrantzitsua da, irakasleak informazio guzti hori eskaintzea, eta ematea ikaslei. Eta gero azkenean hirugarrena ikaskuntzaren zergatia izango zen, lehenengo hau da, konpromisoa zergatik zertarako eta guzti hori egiten dugun. Azkenean, baliabide ugari ikasleen interesetan baliatzeko, erronken bidez egiteko, eta dana. Bale. Esan ditzuen, nahi zuen utzi albaldin bazan 15 minutu galerak egin alizateko. Baki momentu batean pixkat igual azkarrago egin detela, baina bueno, esken nahi ditzuen aliketa gehiena esan, baina baita iruditzen zeik garrantzitsua, eskaintzea orain denbora pixkat, bazuek galderak egin alizateko, hasi que bueno, aurrera galdeak egin baldin baituzu eta erantzungo ditut aldeten egin, eta bestela esan dizudana, dislegiri idatzi aldiozu eta guk aldegun momentuan erantzungo ditugu galdera guztiak. Idazten animatzen zareten, eta lehen, ondo entzuten zait mikronekin? Horiak bestela, berturatzeko. Galdetu dute, zer ikasi nahi duten galdetu diezunean hasiera batean, ea noraino egokitu behar duten materiala, errezegi eskartzeko. Hori da egin duten lehenengo. Gauza da, zer da, egokitzen dugunean material bat ez da errexago jartzea. Da eskaintzea behar duten baliabideak besteen aukera berdinak edukitzeko. Hau da, dislexia daukan ikasle bati ordenagailua ematen baldin badiozu idatzi alizateko eta ortografian akatsak ez edukitzeko, ez dezu ematenari laguntza bat. Laguntza hitza kendu inbar dugu gure vokabulariotik honi buruz hitz egiten dugunean. Ari zera ematen aukera besteen baliabide bat besteen aukera berdinak edukitzeko. Ezin ni beti moskatu egiten dit asko hori laguntza sentitzet ez dela laguntza bat azkenean. Ze limitera arte, esko hori zaila da ze ikaslearen arabera izangoa. Ze ikasle bati ematen baldin badiozu gehiegi, eta asko ematen baldin badiozu, igual kalte bat egiten ari diozu baita. Biatu inbarteguna da, iristen ikaslaren arabera, baliabide batzutara berarentzako hoberena izateko, berak ikasteko. Ni baita zer geratzen naiz, iduakin jende asko esaten dit edo galetze dit bai, baina eske denoi ematen baldin badiogu hori dala iduarena, ez gatu bakarrik zeltasuna dauzkatenekin, baizik da, iduan sortzen dezuenakin, eta idu implementatzen baldin badizue, denoi berdin eskainiko diezue, orduan ja esatezu, bai, ez dago desberdintasuna parte hortatik. Baina, eske orduan ezunak egiten, errexago ikiko du. Lehenek zunak egiten ez du egingo, orain. Hor da gauza. Lehen ezun irakurtzen ez da jarriko bideo bat ikusten, zeurenik. Eta ikusten baldin badu, gutxienez egiten ari ikastea. Gauza batekin ez du ikasiko, ez du egingo, baina bestakin egingo du. Oie, gauza positiboa da, ez? Ez da iniz negatibo izango. Orduan, sentitzet, inoiz ez gehala iritsiko puntu hortara, gauzak errexegia jartzea, ez baldin badiozu egiten, ez hau ez dezu egingo. Ez da gauza inoiz ez da helburua, materia kentzea. Adibidez, dislegin dauko pertsona bat, non inglesak kendu zioten DBH eta batxergoan, ezun asignatura hori egiten. Hori ez da egokitzapen bat. Hori da traba bat eta putada bat horrela esan da, ikaslarentzako. Orduan hori. Eske ez da inoiz gehiegi izango nire ustez. Ez dakit norbaitek beste galderarik daukan, oraingoz ez dezue idatzi, ez dakit kasuren bat komentatu nahi duzuen, zuen ikasgelan suertatu den zailtasunen bat, dislexia duen ikasleren batekin, orain daukazue aukera eta bestela, balidek esan duen bestela, elkartearen emaila eta kontaktua luzatuko zaizue, zuen egunerokotasunean zailtasunak sortzen badira, beraiei galdetu alizateko, eta konponbide bat edo
laguntza bat aurki ahal izateko. Hori da, gero bestalde, honi buruz gehiago janekin nahi baldin bazu edo gehiago landu nahi baldin bazu, bueno, dislegi gure kasuan, eskaintze ditugu formakuntza batzuk, bai 20 edo 30 ordukoak, bueno, lanketa sakonago bat egiten, puntu banaka eta hola, eta izaten diala normalean presentzialak, zentroetan dagoeneko egin diala pare bat lekutan, eta beste bat baita dagoeneko planteatuta dagoela, eta fetxa jartzeko falta dana. Eta irakasleek bere ganatu digutenaren arabera, pozik bukatu dute, hauek egin ondoren. Hori da. Ez badago galderarik, hemen utziko dugu hau irekita, norbait animatuko balitz, aprobetxatzeko libre hemen dagoela. Eta bestela, gogoraziko dizuet hori, hurrengo webinarren fetxak badituzuela eskura, eta begok eman duen ordu erdiko azalpen hori inklusioaren dekretuaren inguruan berriro errepikatuko dela hurrengo webinarrean. Beraz, hurrengo webinarrean ere matrikulatu bazara, sartu zaite ordu erdi beranduago edo berriro bere azalpenak ez nahi badituzuek, aukera izango duzu, baina, berdina ez entzutearren, zuek jakiteko. Webinarren dinamika hau izango dela. Zakit zerbait gehiago komentatzeko daukagu, bitartean. Eta hori materiala, balen esan duguna, informatuko zaiztue, ze esteketan eta lortuko duzuen bai dislegiko aurkezpena, bai dekretuarena, eta hemendik aurrera sortzen diren materialak eskura uztea da helburua. Beraz, jungo gehi informatzen, banku hau edo eraikitzen doan einean. Ni aprobetxatuko dentzateko gauza bat, eta gehiago dislexiaokan pertsona batetik handatorren eskero bat azkenean. Ze hemen zuek egotea esan nahi du interesatuta zaudetela ikasle hauei lagundu ahal izateko. Eta ikusita batez ere ikasle batzuentzako zeinako tortura izan dan ikasketa mundu hau, irakasleak preste egotea eta interesatuta egotea gauza guzti hauek ikastea, da nik uste dislexia eta seguruenik beste edozein zaitasun daukan edozein pertsonak eskertuko dilizueken gauza bat, hasik eskerrik asko parte hortatik.